Bihar, maiatzak 3, beteko da etaren desegitearen lehen urteurrena. Haren amaierako adierazpenaren berri eman zuen Herri Dunant Zentroak, Genevan. Eta maiatzaren 4an, nazioarteko topaketa bat egin zen Kanbon, euskal eragileak ere antzirela. Etaren bukaera fasean, konponbiderako haren ordezkaritzako kidea izan zen David Pla. 2015ean atxilotu egin zuten arren. Duela bi aste geratu zen libre, eta berriari elkarrizketa eman dio, etaren ibilbidearen azken partea hitz egiteko. Bai, urte bat pasada, hor eta bere erabaki hartu zuenetik, aurretik egin zanan eztabaida zabal bat horretarako, beharrezko ikusten zalako jende asko parte hartzea, eta bere kide guztia parte hartzea sendo izateko, eta gero hortik aurrera ja azken fasean izan zan hori, nola gauzatu, ez? Eta nolabait egin zan urrats ezberdinetan ikusten zalako, eta bazuela zer esan bere desegitea iragarri aurretik, egin zuen nolabait borroka honetan eroritako egitea horren inguruko adierazpen bat, gero ikusten zan ere egin behar zala adierazpen bat, hori ekarpen bat egin behar zala elkar bizitzari begira eta egin zan eragindako kaltearen ingurukoa, eta gero jadanik zan nolabait aktatzea, ez? Azken aktatzea hor nazioarteko parte hartzearekin, zalantzarik ez gelditzeko eta kartutako erabakiaren inguruan, ez? Eta bueno, horrekin nolabait bukatutzat eman nahi genuen aurreko zikloa, eta orain gure indar guztiak sartu askapen borrokak eta askapen prozesuak orain ditun erronketan. Gaitasuna izatea, hori erabakiak guk geuk hartu eta guk geuk egikaritzeko. Orduan, Euskal Errepublikaren kontzeptuak hori du, ez? Biltzen dula nolabait guk aurrera begira ikusten ditugun hiru zutabe nagusi horiek, ez? Hiru prozeso horiek lotua daudenak Errepublikaren forman. Bai, hori da estrategia aldaketaren muina, ez? Hor askapen prozesuari garapena ematea edo, ez? Jarraipena ematea, baina ikusita orain arte eraiki dugunaren gainean, ez, esan nahi da, esaten genuelako baldintza batzu bazudela, bazegoela aukera, jendartearen gehiengo bat egiten zula, guk defendatu izan ditugunekin, eta orduan indarmetaketa eta hori da, ez, guretzat funtseskoa aurrera egiteko datozen urratsetan, eta beste aldetik agorpen batzuk agertu zialako, eta orduan estrategia aldatu behar zan, hori, prozesu, burujabetza prozesu bat, eraikitzeko, ez? Eta aurrera egiteko, hortan. Premiazkoa dela evidentia da, ez? Premia bat da, ez eskera bertzalaren tzat dakarrik, Euskal Herri osoaren tzat, herri honetan ziklo hori erabate, ziklo saldatu nahi baldin badugu, ezinbestekoa da, ezin dugu pentsatu etorkizunean Euskal preso politikoak egonda espetxetan, nik ustote, horren inguruan aski adostasuna dagoela, eta orain dela unea nolabait benetan egiteko erronka hori, ez, lehentasunezkoa delako herri honentzat, bai ikuspegi politikotik, baina baita ere humanotik, ez, ezinbestekoa da presoen auzia konpontzea.